Eskatu duzue kamera batekin torloju desberdinak identifikatzea. Hori itxeko irudi bat errektifikatu egin behar izan da, torlojuen buruak identifikatu ahal izateko, gure kasuan alen torlojuak detektatzeko. Gero alen robotak detektatu dianean, robotai zen posizioetan dagoen esan eta komandatu ahal izateko, torloju hori hartu eta meteorologia estazio batera eramateko. Eta meteorologia estazio hortan indana da, torlojuan lau aurpegiri argazkiak atera eta bideko iruditzan dimentsioak atera eta mundu errealian dauzken neurriak lortu, torloju hori zuzena da noez lortu ahal izateko. Eta torloju buruen detekzioa egin ahal izateko machine learning algoritmoak eta desarrollatu ditugu. Torloju diferentien detekzioa eta klasifikazioa egin ahal izateko.